Herodes erregeak larritu egin zen Herodes. Haur hori non ote zegoen jakitea ezinbestekoa zitzaion. Eta honetarako 3 magoak izarrari jarraika bidali zituen. Urrea, inzentsua eta mirra. Herodes erregeari ikusi zutenaren berri ematera abiatu ziren. Ez ziren inolaz ere jabetzen eta ingeruak agindu bezala beste bide batetik itzuli ziren magoak beren lurraldera. Herodesen gularostea gainean dute. Larritasun gordinean, Josek herritarrei laguntza eskatuko dio. Iesean dabilena zerbait oker egin duelako da. Ez diot nik horri lagunduko. Iztarratzean babesten dituzte. Eta dena isildu egiten da. Beldurrak bultzatuta, herritarrek bere bihotzak isildu. He decidido que sean ejecutados todos los niños menores de 2 años en Belén y alrededores. Por tanto, ordeno a todos los judíos, particulares y autoridades que cumplan y hagan cumplir el presente decreto, lo cual ordeno en el Palacio Real de Jerusalén el día de hoy. Errege, ez ezazu horrelakorik aurrera eraman. Gure herriaren etorkizuna arriskuan jartzen ari zara. Kena diortik lotxagabe hori nola usartzea izkide erregeritza zuzentzen ere. Jo trompeta eta trompeta bukatutakoan, harrapa ditzatela aurrak. Nora joan diren esaten badidazu, zure aurrau ez dut hilko. Aur hori harrapatzen dudanean, neure eskuekin hilko dut. Herodes eta bere gularostea aurrak jarraitu ez duen beste bide batetik bidali ez.
agindua eman dio Joseri. Oino!